ongi etorri Amerikara. Egun hauetan Amerika gaia landu dugu eta gauza asko ikasi ditugu. Zuei erakusteko hainbat ekintza prestatu ditugu. Antzekitxoak, bertsoak, txisteak, espero dugu zuen gustokoa izatea. Hasteko, aldakizu Amerika munduko kontinente bat dela begiratzeko. Amerika hiru zatitan banatuta dago, Ipar Amerika, Erta Amerika eta Hego Amerika. Hala da bai, eta badakizu bizaki zure Ameriketara iritsi aurretik bertan ontsu bizi izan ziren amerindiarrak. Gaur, haietako batzuk ezagutuko ditugu. Amerindiarrak Amerikako lehen biztanleak izan ziren, eta duela 40.000 urte Asiatik iritsi omen ziren Amerikara. Ezagutu nahi dituzu Amerikan bizi izan ziren tribuak? Adi honetako osatu! Kaixo, gu inuitak gara, ipar poluan bizi gara eta han hotz handia egiten du. Dena izotzez eta lurruz beterik dago. Igluetan bizi gara familia osoa batera. Begira, atzeko inutia. Hauek dira igluak. Eta badakizu zer den bitxiena, igluaren barruan ez duela hotzik egiten. Eskerrak neguan temperaturek baino 0 gradutik igotzen. Txakurrak gidatzen dituzte finarekin mugitzeko alde batetik bestera. Sudurrekin agurtzen gara eta eguzkizpietatik babesteko ez guk betaurrekoak erabiltzen ditugu. Arraina jaten dugu bihotzerako ona omen dela. Ui, arraina diozula, bale bat ikusi dut urrunetik. Guazen kaiak hartzera eta balea izatzera. Ui, begira, zer da lurrean dagoen hori? Uste dut luma dela, baina hori da izango da. Ei, luma hori gurea da, eskerrik asko. Kaixo, gurata handietako indiarra gara. Gure albazoak duela 40.000 urte Asiatik etorri omen ziren. Ni mandana naiz eta beraiek beste tribu batzuetakoak. Izan ere, 30 tributik gora bizi gara Ipar Amerikan. Sedentarioa gara, idatzak bezala. Beti toki berdinean bizi garela. Eta nekasaria gara. Gu, berriz nomada gara. Gure bizilekua etengabe aldatzen dugu animaliak oizatu ahal izateko. Gu, dakotak tribukoak gara. Ni komantzea naiz, eta animaliak izatzen ditut. Badakizue bufaloak izatzen ditugula gure beharrak asetzeko? Bai, hala da. Ni zeiana naiz. Gainera, bizarra joan aurretik, zuaren inguruan, dantza egiten dugu espirituei eizan laguntzeko eskatzeko. Nik gidatzen dut dantza hori. Zamana gainen zingerren azpio. Gure ospakizu nahi ikusi nahi? Bai!
fundatua, Apache indigilean pipa sakratua. Ahoaen, oe, oe, ahoaen, oe, oe. Zahazti polita, gainera nik badakit zer estan nahi duen tatanka hitza. Ez asmatu? Katua! Txerria! Ez duzu asmatuko, bizontea zan nahi du. Hau, pakaizo, zer natzu zarete? Haupa, gobazan oposiztan lakara. Guk ere Ipar Amerikan bizi gara. Gure lurraldea oso lehorra da, eta malkartsua ere. Guk mendiak eta ibaiak ditugu. Ibaiak estoak eta sakonak dira. Nik jokia naiz eta emakumea izenez artisau lanak egiten ditut. Begira, hau nik egin dut. Ni suina naiz eta izenezkoa naizenez pasaritzan aritzen naiz eta eiza egiten dut. Gu oso trebeak gara, txisteak kontatzen, entzun. Bakeroak arresia kontrolatzen daude eta bapatean batek esaten du. Indierra datozela. Eta zer dator? Guda egitera edo bake moduan. Ba, nik uste dut jai bila datozela. Arpegi amargotuta daukate lumak buruan eta dantzan datoz. Irakaslea laugarren mailako bati. Bazenekien kolonek Amerika aurkitu zuela eta ikasleak erantzuten dio. Bazenekien Amerika aurkitu zegoen. Irakaslea gelan sartzen da eta Mariari galdetzen dio. Ea Maria, munduko mapa honetan Amerikan ondagoen badakizu. Eta Mariak oso ondalerazi du. Orain Jaimitori galdetu dio. Jaimito, zuk badakizunak aurkitu zuen Amerika? Eta Jaimitok esaten du. Bai, Mariak. Ara, zenbat tribu bizi izan ziren Ipar Amerikan? Bai, eta erdialdeko Amerikan eta Hego Amerikan gehiago guazen hauek ezagutzera. Haupa, guaztera gara. Erta Amerikan bizi gara eta nekazak gara da. Badakizu zer, uroreztatzeko sistema horrelatu bat ematu dugu. Begira, hauek piramide mailakatuak dira. Jainkoak gurtzeko erabiltzen ditu. Jeroglifikoz komunikatzen gara gure artean. Badakizu ezer ematen zaigu ondo, artizaua, astronomia eta borroka. Niri gehien gustatzen zaidana borroka da. Gu maila gara, eta erdialdeko Amerikan bizi gara. Nekazariak gara eta artizau horrek ere. Matematikan bikainak gara. Hieroglifikoen bidez idazten dugu eta egutegi hau asmatu genuen. Gu, piramide mailakatuak eraiki genituen eguzkia eta ilargia agurtzeko. Hau txitxeritza da eta gu eraiki genuen. Kaixo, gure tribuk izena Inka da. Hego Amerikan bizi gara eta nekazari eta artizau oso onak gara. Eta gainera, urrezko artelanak egiten ditu. Gu, bide handi batzuk eraiki ditu. Horietako batzuk Matipitzu da. 2000 metro dauka eta bizi gara 1000 pertsona. Marrazkien bidez idazten dugu. Eta ni eta urba naiz. Soldadu asko dauka. Ni kolon naiz eta hau nire armada da. India konkistatuko, India nirea izango da. Bai, hori da, Niña Pinta eta Santa Maria itxasontziretan
joan nintzen abestia abestuko dugu. Eta bukatzeko Mississippi abestia abestu eta dantzatuko dugu. Animo, Leire, Susana, Alberto, Isa, Ana, Noelia, Esti, Artxas eta beste guztiak altxa sofatik eta gurekin dantzatzera! Mississippi Run, Mackenzie Ederson, y para América iba en un cerito. Henrietta Matilde, todas las aparates volaron. Mississippi Run, Mackenzie Ederson, y para América iba en un cerito. Mississippi Run, Mackenzie Ederson, y para América iba en un cerito. Henrietta Matilde, todas las aparaches volaron. Mississippi Run, Mackenzie Ederson, y para América iba en un cerito. What's that?